Grabatzen ari garen unean gaueko 8:10 gutxi diren honetan, Ezkurdiak eta Jakak Lauterdiko txapelketa nagusiko 3. jardunaldiko multzo faseko norgehiagoka erabakigarria jokatu dute eta horren analisi egingo dugu. Jakak ezustekoa eman du bai, ezustekoa eman du 22-16 irabazi baitio Joseba Ezkurdia handi eta txapeldunari. Aurreko jardunaldian ez zuen jokatu Eri Jakak, Iker Salaberriaren eskuetako arazoak tarteko, bestalde Joseba Ezkurdiak gutxigatik baina galdu egin zuen Bilbon Peio Etxeberriaren aurka, eta horren ondorioz gaurko norgehiagokara iala biziko egoeran iritsi dira bai Ezkurdia eta bai Eri Jaka. Norgehiagoka hasiera Jakak oso ongi hasi du, beretzako benetan bikain hasi da, batez ere hormabikoarekin efektuaren bitartez oso eraginkor ikusi dugu, gainera beretzako esan dugun bezala testu inguru oso egokian ipini da norgehiagoka, bere jokoak azkarra izan behartzuelako, ez? Bagenekien jokoa gogorra hasten baldin bazen eta tanto luzeak eta gogorra baldin baziren Joseba Ezkurdiak boleto asko zituela norgehiagoka aurrera eramateko, baina Erik Jakak hori oso azkar ikusi du eta benetan joko azkar hori ongi irten zaio hasieran 4-1 ipini baita aurretik. Gero ordea bosna berdindu du Joseba Ezkurdiak eta hor pixka bat gertatu dena da Jakak asko arriskatu du, Jakak bazekien joko azkarra egin behar zuela, Joseba Ezkurdiaren aurka tantoa gogortzea ez zitzaiola komeni, baina hor egin dituen ezkergantxo batzuk eta kanpora joan zaizkio, gero pilotakada batzuk ere txapapera, Joseba Ezkurdia beste ritmo batean hasi da pilota mugitzen, eta hor kostatu zaio eta hor une kritikoa izan du Eri Jakak. Gero gainera 11 eta 8 ere aurreratu da Ezkurdia, hor Ezkurdiak batez ere oso bizi ibili du pilota, sakeak orokorrean Joseba Ezkurdiak ez du partida ona egin, orokorrean gauzak diren bezala esan behar dira, eta horrez gain sakean ere ez du hainbeste asmatu besteetan bezala, eta horrek Eri Jakari norgehiagoka erosoago egin dio, noski gogorra izan da baita ere, baina erosoxeago egin dio, eta gero gainera 11 berdindu du Jakak, ongi sakatu du, ezker hormara atera dio, Ezkurdiak ez zion ezker airea kentzen, horrez gain eskuinez ere bizi mugitu du pilota, boleaz oso ongi ikusi dugu Jaka, eta 12 eta 11 ipini da aurretik, eta baita 15 eta 11 ere. Hor izan da Jakaren unerik garrantzitsuena, eta Ezkurdiarentzat kasu honetan une kritikoa. Joseba Ezkurdia ordea, naiz eta egunik onena ez eduki, esperientzia handiko pilotaria da, urte asko daramazki, horrelako norgehiagoka asko jokatu ditu, eta ez da kikildu, ez du etxi alde horretatik, eta horren ondorioz 16 ere berdindu du Ezkurdiak, baina gero hortikan aurrera da Jaka abiadan joan da, tantoak oso azkar bukatu ditu, Ezkurdia ere galtzen hasi da erabat partidatik, irten da ikusi dugu, irten da, Ezkurdia, berak ere norgehiagoka amaieran ETB-ri egin dizkion adierazpenetan aipatu du, bai hemen partida garrantzitsua zen, baina 32 urte dauzkat eta ezin dut horrela jokatu, eta ia da, hor presio handiko partida horretan hasieran lotuta, oso lotuta ikusi dugu Ezkurdia, ez dugu pilota beste askotan bezain bizi mugitzen ikusi, eta horrek nik uste erasan diola partida hasiera hori egin izanak gero amaiera horretan, eta aldiz Jakari alderantziz. Jakak ikusi du bera ongi zegoela, fisikoki ere oso ongi ikusi dugu, behar badaune batzuetan uste genuen tantoa gogortu direnean, eta tanto gogor bat jokatu denean gero Ezkurdia tantoia da egiten hasi denean jada hori Jakaren hilkutxa izan zitekela, baina ez da horrela izan, eta benetan Eri Jakak oso partida ona jokatu du, merezimendu osoz sailkatu da finalerdietara, eta zalantzari gabe pozteko albistea izan ere Eri Jaka aspaldi ikusi gabea geunden finalerdietan, eta ara, aurten berriz ere Lauterdiko finalerdietan hortxe sartu da 4 hoberenen artean, eta txapelduna berriz kanpoan geratu da, eta hurrengo urtean utxetik hasi beharko du berriz ere Joseba Ezkurdiak. Ez dakit azken aldiz noiz geratuko ote zen kanpoan Arbizuarra, baina ez da denbora asko izango, denbora dezente izango da, eta aldiz Jaka urte batzuen ostean berriz ere 4 honenen artean, merezimendu osoz esan bezala,
Eta horixe Bermeon gertatu dena 22-16 jakarentzat, beraz, jada lehen finalerdia erabakita dago, bi laguninen arteko finala izango da, ikusi beharko da Gasteizko Hogeta pilotalekuan edo Eibarko Astelenan jokatuko den, baina jakak eta altunak jokatuko dute Joseba Ezkurdia txapelketatik kanpo geratu den bitartean. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.